postu jate hainbeste gazte balore eta eredu kooperatiboarekin identifikatzea, gizarte hontan. Eta oin erronka litzake ideia guzti hauek praktikara eta egunerokotasunera eramatea, eta proiektu eraldatzaile eta gizarteakin konprometuta dagoen proiektuetara bideratzea. Uste dut oso importante dela bai gaur eguneko kooperatibetan, ibilbide bat daukien pertsonek gaur eguneko gaztiak entzutia eta hartzia espazioak elkarren hartzien entzuten garela. Uste dut hori oso ariketa importantea dela. Alde batetik ikusten dugulako gaur eguneko gazteak kooperatibismora erakartzeko beharra badauela, eta uste dut horretarako oso importantea dela barruan dauzen pertsonak belarrixagoa irekitzea gaur eguneko gaztiagoe euren ze behar dituzten euren artean gaur egunean oso erabilia dan match terminua euren artean gertatzeko, Beste kooperatiba batzuk ezagutzea oso interesgarria izan da, batez ere enpresa guztik ez dutelako berdin funtzionatzen, eta ezagutzeko behin ikasle izate honek bukatzen duen momentuan langile izatera pasako naizelako, eta enpresa desberdinetan dagoen funtzionamendu hori ezagutzea oso interesgarria izan da. Realmente hay que buscar la manera de acercar el cooperativismo a la gente joven, ¿no? Uno de los retos principales que tiene el mundo cooperativo es ese, y va un poco de la mano con el relevo generacional también, y luego también pues cómo se inculcan los valores del cooperativismo dentro de esa gente joven. Olako ekitaldiek gazteriarentzat iritziz, etorkizuna begira asko lagunduko digute, gure bidea apurtxe bat irekitzen eta gure bidea sortzen kooperatibismo munduan.